Adinekoen etxeetan suteak ekiditzea eta egoera arriskutsuak detektatzea. Honetan datza, A Tiempo Servicios y Prevención enpresaren lanak. Ideia berritzaile izateagatik Barakaldoko enpresa berritzailea saria jaso du. Sari hau elkarbanatua izan da, kategoria berberan beste enpresa sariduna izan da. Odire Optika Direkta. Etxeko eta 100 urteko enpresa izanez Barakaldotik irten gabe Europara llegatu da. Bere betaurrekoak interneten bidez nazioarteko merkatuetan salduz. Bakoitzak 15.000 euro jasoko ditu. Iniziatiba delako kategorian, saria Dikoin ingeniaritzak jaso du, 12.000 euroko saria izanez. Enpresa honek material didaktikoa egiten du, ingeniaritza arloan ikasketak hobetuz. Gaur hemen, Barakaldo, eraberritzen ari diren 3 enpresa saritu ditugu. Zuen lana, funtsezkoa da, herri honen etorkizuna bermatzeko, eta instituzioiek berritzaileen eta ekintzaileen lana errazteko politikak sustatu behar dituzte. Nire gobernuak helburu honetan dihardu. Saridunak 28 deien artean hautatuak izan dira. Sariak inguraldek sustatzen ditu eta gaur goizean banandu diren ekitaldia Luis Piedraitak girotu du.